Enpresa ekimen berriak eta ekintzailetasuna sustatzea izan du helburu 5. aldiz antolatutako ekiten topaketak. Goiz bateko topaketa izan da eta 3 fakultateetako ikasle eta irakasleak elkartu dira. Egitarau oparoa eskaini du Mondragon Unibertsitateak edizio honetan ere. Eneko Kenerrek eman dio hasiera jardunaldiari. Ekintzailetasunak duen garrantzia aritu da. Nahi dudana da irakatsi badagoela beste bide bat eta da enpresa sortzearen bidea. Eta nahi badugu lana izan, azkenean aukera on bat dela guk gure lana sortu. Lanpostuak ez dira etortzen ozerutik, lanpostuak sortzen dituzte pertsonek eta sortzen dituzte ekintzaileek, orduan beharrezkoa dira ekintzaileak, enpresak eta enpresek lanpostua sortzea bai. Hemendik lortzen badugu ateratzea ekintzaile batzuk, hori oso arrakasta handia izango da, gizartearentzat ere. Enpresagintzako ikasle talde batek antolatutako dinamika ere izan dute. Antolatzaileek azaldu digute zein izan den ariketa. Oin jarri gau taldietan, emuteko soluzio bat planteutako problema bat. Dala, zelan aldauen, emeuko bizitza unibertsitarizu apurtxo bat dinamizau o apurtxo bat euren guztokua izetia. Egia pentsatzen, Bartzelonan eta dagoen bila universitaria moduko bat, ondo ingozala. Printzipioz egual akampada bat, egual aztebuka eratan daula unibertse desberdinetako dano batea juntatzeko. Web horri bat antolatu nahi deu, taberna batekin kudeatuta egoteko. Eta eskaintzaz berdinak, beste unibertsitatea dauzkaten bezala, deskargatzeko aukerak, apuntek, azterketak, lehiaketak, kontzertu. Ekiten egitasmoaren jardunaldia biribiltzeko Gazteako Josegina Etxeberria gonbidatu dute talde lana eta baikortasunari buruz hitz egiteko. Han mikrofona horrian jartzen zeanean, nola gainditzen dira tentsiobako arazoak goiedanak? Mikrofonoak badu zerbait berezia, ezta? Guk egiten dugun irrati mota honetan, radioformula deritzen honetan, geuk egin behar ditugu guztiei. Orduan, nola zeu dakizun, klak, egin behar duzula, klik hori egitea mikrofonari, ja beste tensioa daukazu, ezta? Buruko mina joan da guzti egiten da. Berekixe ateratzen den gauza bada. Mikrofono horrek duen mirarietako bada hori. Kantu batzuk ere jarri dizkigu, irratia egiteko teknika batzuk erakusteko. Ikasleak adi-adi eta gustura egon dira, eta bera ere bueltatzeko gogoz geratu da. Ordu batak, minutu bat gutxi. Ez da zentzuri. Goza bat izan da launea etortzea. Nervioso, neola hasieran, hau da marka. Urteak aurrera doaz eta gero eta nervioso, hau posible alda. Baina, hala ere, fenomen hartu nauzue eta berriz ere nahi zuenean etortzeko prest. Eutxi hor, animo. Aldiz egingo batu. Une honetan ordu bat izateko minutu bat besterik ez, hau Gazte irratia da, seinale honean zaude, zure irratia. Eta eman volumena zure irratiari, ze irrati honetan bezalako kanturik beste inonez duztu entzungo, hau da Gaztea dantzako duro.